Gaur, Intxorronde ikastolako ikasle batzuk etorri dira teknologia tailerra eta esperimento batzuk egitea. Teknologia tailerra. Bai, baina lortu dugu egitea, kotxea. Ez da oso erresa izan, ez dugutelako asko lagundu. Niretzat oso ondo egon da, baina gehiena guk egin dugu. Niri asko gustatu zait eta lagundu digut eta ondo pasadet beraiekin. Orain, Intxorronde ikastolako irakasle batekin gaude, Jose Pedro egiten da, eta galdera batzuk egingo diogu. Zer iruditu zaizu Lagoizeta ikastolara etortzea? Oso interesgarria iruditu zait, bai? Behintzat ikusi ditudanean ikasleak hain gustora zuekin, polita iruditu zait. Zer da gehien gustatu zaizuna? Nola elkartu zareten zuek gure ikaslekin eta zein harreman polita ikusi da batzutan, bai? Talde batzuekin parregin dugu. Bueno, parregin dugu behintzat ikusleak. Zuek ere parregin duzue? Bai, ni bai. Ni bai. Hori, divertigarria izan dela iruditzen zait, bai, oso polita izan da. Baina, gaula, esperimenturen bat oso polita izan da, eta oso interesgarria ere, egin dituzten kotxe atomikoiek, politak, ez da, batzuk. Bai. Ja gaindituta daukate tailerra, suposatzen dut, datorren urterako. Ni Mikel naiz. Ni Martin naiz. Ni Emma naiz. Ni Naia naiz. Bai, oso ondo pasadet. Niri ere asko gustatu zait hemen egotea. Esperimentuak egiten oso ondo pasadet. Ni oso ondo pasadet Lagoizetan. Hore galdetuko diegu zer den gehien gustatu zaizuen esperimentu. Niri gehien gustatu zaidan esperimentua zuzko bola da. Niri ere bai zuzko bolarena da. Niri ere bai. Niri ere bai zuzko bolarena. Asko gustatu zain nola ikusten den. Niri izua eskuekin ikutzea eta ez zerretzea asko gustatu zaidala. Oso ondo pasade zuzko bolak eskuetan pasatzen. Oso ondo pasade zuzko bolak pasatzen eskuetan. Mila esker eta apirillan ikusiko gara.